Miren gorrotxatik erekin, Elkarrekin Podemos ezkerran itza E, taldearen e, bozera mailarekin, legibiltzaren, gorrotxa diga Andrea, egun gara izketan, Baiorka Andrea izan dugu izpide, bai. eskolara hasiera ere bai, Baiorka Andrea esgaldetu nahi nizuke, zuere eskuntza komunitate horretako kidezarelako, Euskal Herko Unibertsitatean irakasle, zu bai. sorpresan harrapatu zaitu baiorkaren erabakia, ze balora egiten duzu, lantalde horrena? E, bueno, a ber, lantalde horrena, on, nik, nik pena bat ala, alde bat horre, nizien ez ez duten zuten, lehenengo emakumezko errektorea eta hori ba, gauza bat, re, bai, importantea eta gainean nik uste dut nekanek oso, oso guztu una, ona utzi duela bere, bere kudeak eta estiloan. Enik berarekin hitz egiteko aukerarik ere izan dut, bai, universiadean ninguenean eta gero ba, politikan sartu nahi zen ezkero ere bai, e, berarekin hitz aukera izan dut, eta beti dut izate oso makume ba, zintzoa eta, eta erresa berakin hitz egitekoa. pena, pena hundia ustea. Baina, dana adala nik uste dut berak ja horretik iragarrita bat zeukala, e, zeukala asmorik, e, bertan jarraitzeko lanpostu horretan kargu horretan jarraitzeko denbora askoan. Orduan, nikuz ez da la, mm, ez ez momentuko gauza bat baizik eta berak bere baitan zerbait zeukan, pentsatuta horretik ere pentsatuta zeukan zerbait zala. Hmm. Protagonistetako bat esaten dugu Bailor Kantrea gaur, Euskal Herreko Universitateko erretorea oraindik, baina ezkuntza gaitara behira jarraituta protagonista bilera hori, lakoan gertatzen ari den bilera hori, ez bat bakarrik, bost direlako sindikatuak eta hilarratze sailburarekin bilduko direlako. Elkarrekin Podemosek babesten du greba hori, Ba, e, bon, e, sindikatuek gerreba dialdia egin dute, guzti dutulako eta ni gainera, ni guzti dut nabarmen nabarmen adala zer eskatzen duten, zer aldarrikatzen duten, gauza justuak gira eta ez da inulako elkarrizketarik egon gobernuarekin, berez, e, gerreba dialdia guztiz e, zuzenataz entzuduna da. Zer gertatzen da? Bon, bost, sindikatu egia da eta gainera badakigun, Euskadin. ze zaila dan, olako batasun sindikala lortzea, orduan, hori batasun sindikala ikusten dugunean, e, bentan e, garrantzi eman behar diogu eta, eta indarra eman diogu horren atzean mugitzen da aldarrik epanei. Eta bost sindikatu eta bost egun. Bost egun dauzka e, kontxilariak zioz errakiteko. Orduan, bost egunetan, hilabetetan, egin ez tan lan bat egitea egiesan nekeza da. Eta bada, egia da, nolabait ba, itxura hartzen zaio lasta edo, hartu lehiokela, eh, ba, bueno, ba, orain hemendik aurrera, grebak aurrera egiten baldin badu, e, eta badakigu gurasoak eta jendea oso hart, arduratuta eta oso ba, preocupatuta dagoela horrekin, e, badirudi gobernu orain itziten, esiritzen baldin bada, eta grebak aurrera jarretzen baldin badu, errua erruduna sindikatuak direla eta hori litzateke gauzaun bat izango sindikatuak badainbatzate hilabeteak itxaroten merei beraiekin itzigitea ez bakarrik sindikatuek kurasoak eta komunitate ezkuntza komunitate guztia zait dago azkeneko Az, hilabetetan gobernuaren sai bera gobernuarekin itzigiteko sai eta e, industria elkarrizketari itxarretuak... ekiteak horrek berak greba hori bertan bere utzi dezakela la sakonean gauza gehiago aldatzeko konpromiso hartu beharko dela gaur nahi baldin bada beintza datorren astearteko greba hori bertan. gertatzen da nada, hor aldarrikapen desberdinak jasotzen dira, besteak beste ba, irakasle kontratat irakasle kopurua kontratatuko dana gobernuak iragarri duena baino hondiago izatea, besteak beste eta beste hainbat gauza eskatzen dira hortan, ezta? Ala... Mila, ez e, ba, e, ez, mila ez dira nahiko zure ustez? ba, ez, mila ez nahiko guk, guk ja pandemia eta oraindik konfinatuta geundenean guk plan bat ere egin genuen eta iru mila irakasle eta berida sindikatuek ere e, horre, nahi e, jartzen dutena, mila irakasle ez dira nahiko eta eskuntza komunidadeak eta sindikatuek egiten dituzten beraien neurketetan, ba, mila irakasle ez nahikoak bete alizateko pandemiaren e, beharrak ekartzen dituen egokitzapenak eta horrelakoak, horrez, ba, ez, eztanikoa. Gobernu berria hasi gara hizketan hezkuntza sailburu berriaz eta Urkullu lehendakaria lehenengo egun hauetan eta inbestidurako saioan ere elkarrizketa lankidetza auzolana behin eta berri zaipatu izan ditu baina hori gehiengo osoa daukan gobernu baten baitan hori lortzea errexe izango da zure ustez Ez ez da, ez da izango gainera, egia esan, e, ez da, ez da estiloa. E. Hori, normalean e, EAJ oso, oso oituta dago agintzen eta e, Nehite esan, berak boterea dauke, daukanean negoziatu baino adesioak eskatzen ditu, beste guztien adesioak eskatzen ditu, ordun hori hori ez da negoziatzea. E, eta ordun hori estilo, oiko estilo batala berea, ez dakit, ba, gehien gau edukita, nekez e, iritzen zat hori e, negoziazio hori, edo hau hori benetan, e, edukiduna izango dela. Ordan ez zaizu Baina, oso, e, diren legeetan. Esan dezakegu e, berdintasun legean, dirusarrea bermatzeko errentaren e, legean, ezkuntza lege berrian, horre adostasunetarako eta alkarrezketarako tartea ondirik egon godenik. Alega rodiloa ditzen hori edo txilindro hori torreko dela. De, ba, ba, ez dakit, hori e, e, ikusteko dago. Ikusteko dago nik esaten dena da, ba ez dakela, nek es, ez, ez, da, em, ezta izateko modua, hori negoziatzea indarra daukanean, IAJ-aren estilo da negoziatzea baizik eta adesio eskatzea eta besterik ez, orduan, ezta kiziar gertatuko dan, e, auskalo nahiko nuke, nik hori horrela izatea, eta benetan, eh, hain garrantzitsu diren gai horietan, eh, gai horietan, legea onartzeko gehiengoa baino gehiago e, bilatzea lan gehiago egiteko ba konsensu maila handiago lortzeko eta hori hori izango baditz jokaera ba on, ondo etorria oso ondo etorria Ezakit. Kontsen suma okay. eh, jaundiagori lortzeko bide horretan, badirudi di bihardatze daudela, ez? Bat ezkerreko hardatza izan litekeena, gobernu azarago, Euskal Herrebildu eta Alkarrekin Podemusena, beste bat eskuinerago legokeena, alderri populararena, non pibotatuko duela uste duzuzuk eh, gobernu horrek, adesia hundiagoan nahi baldin maditu behintzen, non ibiliko dela iritzen zaizu? Ba ikusteko dago, ez da, gertatzen dena da, gobernu honek badauka gehien gauzolutua. Orduan, gehien gauzolutua ez dauka beharrik nahi dituen legeak aurrera tartzeko. Hori, badakiko eta hori gainera, demokrazian, gauza legitimo bada, zenbaki korrela dirazten dute, eta gauza hor kontua da, kontu politiko bat, eta benetan, hain garrantzitsu diren legeetan, eta gaina estrukturalak diren, eta etorkizunerako jarraitu nahi duten legeak izango baldin badira, lehe konstituente bat izango lehetze bezala, ez da, olako gai, potoloak direnean. E, ez, da, ez da nahikoa, edo nahikoa bada, formalki, gehien absolutua baina posible da ere bilatzea beste adostasun maila zabalago bat, lege horiek benetan irremotasuna eta egonkortasuna lor dezaten etorkizunean eta erreferente bezala funtziona dezaten ba gizarte guztiarentzat. Orduan hori lortu nahi baldin bada eta hori ja da helburu politiko bat. Orduan hor bai negoziazioa neita eskoa da. Eh, lekeak ez da, ez da Hor dago ikusteko dago zenolako jarrera, zenolako talante izango duen gobernu honek e, eh, legeak onartzeko. Ardantza lehen da hor, xeritaz lekuan bertan, astelenen esaten zigun, ez dela bakarrik gobernuaz jarrera duen. Oposizioaren jarrerari ere, behiratu behartza jo, lazen zuen jarrera e, eh, zein izango da. So, gure jarrera beti, nik uste jarrera konstruktiboa dela da, da. oposizioak ainak guk daukago, oposizioaren, leku bat daukagu nahiko txikian, nahiko eh, sei gara, gure talde parlamentarioan orduan ez daukagu potentzia eh, oso handia eh, ba, oposizioa egiteko. Baina guk gure indarra erabiliko dugu, bai, ba, adierazteko gure proiektu politikoaren em, bueno, ardatzen nagusi diren e, ba, horiek. Erdoan, gure, gure oposizioa beti izango da gobernuaren ekintza hobetzeko oposizio bat. Da, zentzu horretan konstruktiboa, noski beti, baina oso argiokita zeintzu diren helburuak gureak eta beti e, ba, gehiengoaren mesederako izango diren e, ba, politikak lortu alizu. Aurreko entuen egozeketan elkarrekin Podemos non egongo da, aurreko legealdian gertu egontzen, azkenengo urte horretan lagundu ere bai, baina eh, ez zegoen zure taldea zuzen beste talde bat zegoen, orduan eh, jarrera hori aldatu egingo da. Bai, ez, ger, horrik, a priori ezin daitezke horrelako gauzak eh, esan. Ordu, nik uste dut, eh, aurrekontuak, aurrekontuei baietza edo zitza emate izango dela edukien arabera, eduki eta testu inguruaren arabera. Orduan, hori ikusten dugunean, aurrekontuak mm -hmm. zintzu diren eta, eta gastuak eh, nola ordenatzen diru sarrerak oso garrantzitsua da delako horrekontuen beste arratze negozitako bat, diru sarrerak eta gastuak nola ordenatzen diren horren arabera, orduan erabakiko dugu ba, baietza, ezetza edo zer zerregi. Zer. gobernu berrearen argazio orokorari begira jarrita, e, sailburuak nortzuk diren eraketa ere edo antolaketa nolakoa den egiturak eta e, gobernu horrena, Zuze ondorio batera duzu, ze eh? asko entzuten ari gara, pixu politikoa undia daukan gobernu bat dela. Zuze ondori ateratzen duzu? Egia da, hor dauden pertsonak, bisu politiko duen pertsonak direla. Nik horri ikusten dudana da, bitu, be, ez, aipamen bat egin beharko ba, nu, gobernu horrena eta aurreko gobernu azaini izan da nik usita, ba, beste, nik beste elementu batzutan, zen, azkenean hortan nik ez diot a, olako garrantzirik ematen. Baina adibidez bai, bai garrantzirik ematen diot, kontuan hartzen baldin badugu, nortzu joan diren eta nortzu gelditzen diren aurreko gobernutik. Joan diren, nak, batzuk ondo joan da gainera, ba, bere gestioa, ez talako izan, Nortzuk? baina kasualidadet bost emakumezko alde dute. Hala, asko zere gehiago zigortzen da emakumezkoa politikan. E, ondo edo gaizki egin. eta horrak adibidez, arriola jauna, arriola jaunako ez ondo egin. Eta hor jarraitzen du. Kendu zaio zaldibarren kolorea edo itxura e, ba, materia hori, baino jarraitu egiten du. Eta horren inguruko erantzuk izunan hori eskatu gartza jo, lehen alderri sozialistari, horregon diren kuoten banaketan erabaki batzuk hartu direlako, nork erabaki du hori? Nik hori izan dira ez dakit, biei. noski, hor, negoziazio badu bi parte daude negoziazio horretan. Orduan, bi partek hartzen dute erabakia egiturak eta horretan bestan lemakundere izpide izan liteke, izan ere atzun baiale iri artek eta tarikoan ikusi dugu, kritika egiten zion lehendakaritzari, edo lehendakariare kasu aso honetan, e, zeharkako edo transversala izan bertzen politika bat berdintasunarena, gizarte politiketarako eta berdintasun eta justiziako zelburutzara eraman da, indarra galduko te duen, edo, edo protagonismo galduko te duen, txaro arteagak eta itziar ferrandezek ere kritika berdina egiten diote, zuk zer hitz beste, beste ondorik ezin izinda, da ezin datara. orain dela 30 urte sortu zanean emakunde emakunde eta erabaki zanean sartzea erabaki zan, ez kasualidade, ez edo ez okurrentzia bat zalako, baizik eta emateko, a, propio emateko, transversal izateko aukera edo kapasitate hori politika emakumezkoi begira berdintasuna emakumezkoi begira eh politika politikoriei, eta transversal unitatea lortzeko. Horren, hori izan zen aukera bat oso kontzientea propio egiten zena horretarako. Orduan, hogeita mar urte pasa ondoren emakundek daukan ibilbidea ikusita eta daukan gainera ibilbide ba, ba, errekonozitu ikusita eta orain momentuan zeinen esan daiteken berdintasunari begiratzen dioten politikak e, ba, e, ba predikamentu hobea dutela eta onartu egiten dute eh, onartu egiten duela gizarteak eta gainera gizarta kontzientziatu egin dela e, aurretik baita ere eta pandemia sortu e, gertatu da ezkero e, gizarta dago da no gaude mm, ba seguruago au, aukera hortaz ez da ba berdintasuna eta emakumezkoen berdintasunaren aukera politikoa ba indartu egin berdan aukera politiko bat ala horretarako neurriak e, gobernu bat eratzekoan izan daiteke ba propio bat eratzea berdintasuna e, ba landuko duena izango litzateke erabaki on bat erabaki politiko eh koherente bat esaten iritziten nitzen horrekin eh eta bueno eta departamentuak egiten ez bada gutxienez emakunde zegoen lekuan ustea. Orduan aldaketa hori ez da ulertzen ez dago modurik aldaketa hori ulertzeko. Eta eta bai edo bai ema, emakunderen lanaren okerrerako izango da. Eh departamentu ibasiak hartzen dituen horlako gai gaina potoloak dira bakoitzak bakoitzak du bere pisu espezifikoa eta bakoitzak merezi du kontseilaritza propio bat. Horren horrelako gaipotoloak potoloak danak nastea bakarra batean, ba ekar gauza bakarra da galera, ba, ez dakit, bakarren batentzat edo guztientzat antzego zerro gelditu o, o, gertatu zaiona izan da, Jonan Fernandezen bidezkaritza nagusere ere, bai, bake bizikidetza eta lankidetzarako ari, hau ere, entzuzen ere, hartola zabalen sartuko delako, onen inguran zer osan egiten duzu. Bai, bitu, eta aurrekoan gainer, e, azte egiten e, emaku, e, emakunde e, lehen egongo zala, emakunde sortzen zuen legean jarreta zegoen, idatzi eta zegoen. Eta hori hori dote txaro arteak eta itzi eske, batetik, hori hor eh, badago arauen arteko jerarkia bat, ez da, eh, agintzen duena lege bat aldatzeko beharrezkoa dela beste lege bat. Da, arauek maila desberdinekoak dira, legeak parlamentuan onartzen dira, eta erreglamentuak onartzen ditu gobernuak, dekretuak onartzen ditu gobernuak. Horren, parlamentuak emandako lege bat aldatu alizateko, parlamentuak onartzen duen beste lege bat behar da. Eta eta ezin da dekretu bidez eta gobernuak ematen duen arau baten bidez ezin da aldatu parlamentuak eman duen lege bat. Eta hori da printzipio juridiko hierarkian normatiboaren printzipio juridiko oinarrizko oinarrizkoa. Eta kasu honetan hautsi egin da. Orduan ez da daude, gauza aldatik politikoki ez da ulertzen eta gero formalki e, horrela egitean modu horretan egitea lege aldatu gabe e, erabaki hori hartzea ere oso oso gauza arraroa da. Jonan Fernandezen idazkaritza zere galdetzen dizun, honek ere nolabait garrantzi edo galdu duelako, ez dakit ala izango den ala ez, gogora izitutua bere horretan jarraitzen delako esaterako ez, eta hor lana egiten jarraituko dutelako, baina idazkaritza nagusi bat lehen dakaritzaren pe dagoen bat ez da dagoeneko izango ez? Hori da, ba, ba beste horren beste, hori da, e, da gaibat horregondana, ez dakit e, nik berdintasuna, gorendik berdintasun bai ikusten dio behar gehiak horre endekaritzen jarraitzeko ez baldin bazaio konsiliaritza propio bat ematen. Ege bai, e, bai honan zeuken e, materia oso garrantzitsua zela, baina ez daukala... E, sakontasun edo edo eda garapen politikoa berdintasunak daukan einekoa. Baina, tira, bai egia da, galdu egiten duela piso espezifiko importante bat. Itzein dugu eskuntzaz, itzein dugu gobernu eraketa zere, itzein ezak egun orain zuen alderdia zere, eta dauzkan erronkez. Atzu maialen iri arteka arketa bat egin zigun, nola baitere aurreko hauteskundetara behira jarrita, abstenzio maila altua izan zenez, hor desafekzio bat edo egontzela, ez? Eta desafekzio, desatxikimendua gertatzen denean, ondoren, po populismoek ere gora egin dutera, egiten dutera testu inguru horretan. Eta galdera bat ere utzi zegoen maialen iriartek zuretzat entzun ingo dugu, iriarte lege galdera miren gorrotxate girentzat. Zein egin duten hausnarketa eta zein diran ezkerretik ezkerrak elkarrekin e, aurrera eman genitzaken urratsak desatxek hori txikiagoa izan dadin. bintu. Aipatzen zen desatxikimendu, desafekzio Bain. hori aurre egiteko. Zer posoan barritu ezkerrak hortaz? Beto hie da, euneko e, berro eta marrak bozkatu du e, guetan oso gutxi da, eta horra arrazoi desberdinak egon daitezke, bata pandemia da, noski baiet, horrek eragina izan du, bestea izan da, de bai, ba, uda zala, baina beste bat desafekzioa, desatxekimendu horri hor dago. Tarun, ezkerra aldetik egiten baldean bada osnarketa desatxekimendu hori horren inguruan, mm -hmm. e, nik esango nuke horbait gertatu dala gauza bat, eta da jende asko kagian e, pentsatu duela, ezkerreko gobernu bat e, eh, ezala posible eh, protagonista ziren indar politikoek ez dutelako behar bezala hori argitu. Guk hori bai proposaten, hori proposamena hortan hori izan zan, ez da, e, ba, konturatzea e, Euskal Gizarteak e, esker botoa e, ba, daukala gehien bat, eta inoiz ez egon e, eskerreko gobernu bat, nahiz eta e, gizarte eskertiarra izan. Eta hori gertatzen dela da, Eusk gertatzen dela Euskadiko indar eskertiarrek ez dutelako bat egiten ba, beste ardatz batzuk nagusitzen dituztelako eta ez eskerrak ba, batu egin ditzakeen ardatz horren inguruan. Momentu honetan lare batuketa eta horrek ez du maten, eh? oita mazazti oso gertzen batzen du momentu honetan. Eh? E, baina, bueno... E... Ere garaian bai, aurreko legalean bai, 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 orain bai, baina boskak, orain dikere gehiago dira eskerraldekoak e, baino. Eta, orduan, zer gertatzen da, e, olako proposamen bat botatzen danean, eta hori proposomen hori beregan hartu behar duten alderdi politikoek bere egiten ez duten nean, eta ez, baldin bada erakusten eta ikusten, e, gizartek ez baldin bada ikusten hori egin daitekeela materializatu egin daitekeela horrelako esker gobernuko apostu bat, ba eskenean ba, pentsatuko dute, bueno, ba, zertako guzkatu baldin eta eskenean beti PNV-ek aginduko badu. E, ordo, nik uste desafekzio horren zati haundi bat dala sinezgarritasun falta eskerreko ezkerreko indar politikoen artean bat egiteko bere diferentziak alde bat ere guzteko eta e, komunian dutena hori, hori indartzeko eta horretan lan egiteko. Eta horraketik zertan egin behar dugulan erakusten benetan gaigarela gai garela, herriak, azkenan, esatizot, botu gehiengoa boska gehiena eskertiarra dalako, e, kapaz garela, gai garela, eskerraldeko indarren artean, akordiotara iristeko, gure diferentziak alde batera utzi, eta komunian duguna, e, ba, mai gainean jartzeko. Baina ezkerreko iruko hori aldre sozialista gautzi zuen miltza kampaina garaian oso argi izan da ez ezkoa, eta ondoren inbestigura garaian, ez da gitori oso ondo ulertu dote den, elgarrekin Podemosek etzion, babesa eman maialen hiri arteri, zergatik? ba, maialen hiri hartena utagaitzak ez euklako inolako, inolako aukerarik irabazteko. Orduan, e, er, maialen hiri hartek bere hautagaitza aurkeztea, irutzen zato oso aukera normal bat, bere alderdi politikoaren, estrategiaren barruan bere hautagaitza aurkezten du eta defendatu egiten du. Baina hori da estrategia alderdi politiko batena, egin behar duena. Baina ez da estrategia politiko benetan e, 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 materializatu egin daitekena, Orduan, estrategia politiko partidistan sartzeak ez dauka zentzurik. Gure boska ematen dugu, leko boska emango dugu, baldin eta horrekin e, gobernu nahi dugun gobernu eratu baldin baditeke. Baina mm, kenyu teño simbolik hori, estrategia, alderdi politikoaren estrategia hori, horren barruan, gu ez gara sartuko. Pugatzen jateko Andrea, biarre Carlos izango da hemen gurean, PP Ciudadanos koalizioaren mm. eta bostera maila, eta arentzatere galdera bat ustean aiko egiteko. Bai, ba, bitu indik aldetuko nioke, ja, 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 eroso sentitzen da e, eh, gobernatzen. Non doka gobernua, Euskal Autonomia Erkidegoan ez bintzat? Bozegin, eh? Ez, eh? Euskal Autonomia Erkidegoan, baina bai, baino, ia, ia, eroso sentitzen den bere alderdi politikoa, eh, jakinda bere alderdi politikoa, beste, bokse al alderdi politiko batekin, gobernatzeko prest agartzen dala. Bala, xe dugu galdera, eta, eta erantzunari interesgarrea izango da, harin mutu horretatik ere beste galdera datzu egingo dizugu, iturra jaunari eh, bihar. Miren gorrotxategi, estimatu adu gaur Euskal Telebistara etorri izana. Beste tarte. Venga, eskerrik asko.